Gaurkoan, haserrea eta samina sakonak dira berriro ere Euskal Herrian. Arkeda zen, Nafarroa, 54 urteko emakume baten erailketa matxista gogor salatu nahi dugu. Euskal Herriko emakumeon mundu martxatik. Gure elkartasun eta berotasun osoa helarazi nahi diegu eraildako emakumearen senide, lagun eta hurbilekoei. Zoritzarrez, datuek errealitate gordin eta jasezin bat erakusten digute berreiro. 2026 urtea hasi denetik, jada 4 emakume erailak izan dira, eta beste 2 saiakera izan dira Euskal Herrian indarkeria matxistaren ondorioz. 4 bizitza erauzi, 4 hutsune bete ezinezko gure herrietan. Zenbaki hutsetatik haratago, bizitzak dira eta ezin dugu onartu indarkeria honek etenik ez izatea. Ozen esan nahi dugu, hau ez da zoratutako gizon baten ekintza isolatu bat. Erailketa hauek izerbekaren punta besterik ez dira. Gaur egungo sistema zizesteropatriarkal, kapitalista, arrazista eta kolonialak sostengatzen eta elikatzen du emakumeon aurkako indarkeria. Sistema honek hierarkien bidez funtzionatzen du eta emakumeak eta gorputz disidenteak egoera ahulagoan, zaurgarriagoan eta babesgabeagoan kokatzen gaitu egunerokoan. Prekarizazio material eta sozialaren bidez. Indarkeria matxista egoiturazkoa da eta hainbat zapakutza ardatzek gurutzatzen dute. Ezin gara begira geratu, ezin dugu onartu erailketa bakoitzaren ostean dolozko keino instituzional soilak ikustea, biharamunean ezer aldatu ez balitz bezala jarraitzeko. Egoera larri honekin amaitzeko urgentziazko neurri errealak behar ditugu. Erakunde eta instituzioei irmotasun eta kontundentzia handiagoa exigitzen diegu. Ez dugu adierazpen utzik nahi. Baliabide ekonomiko, politiko eta sozial integralak behar dira prebentzioan, babesean eta hezkuntzan interbenitzeko. Sistema judizial eta asistentzial matxistak desmuntatu behar dira. Jendarte osoari ere dei egiten diogu, konplizitate oro apurtzera eta erantzukizuna hartzera. Indarkeria matxistaren aurkako borroka ez da mugimendu feministaren emakumeon kontra soilik, jendarte osoaren premiazko ardura baizik. Egoeraren larritasun muturrekoa ikusita ezin dugu ohiko erantzutetan geratu. Bada garaia Euskal Herri gisa horrelako erasoen aurrean tinko eta modu bateratuan erantzuteko. Hitz politak eta protokolozkoak soberan daude. Hitzetatik ekintzetara jauzia emateko garaia da. Autodefentsa feminista da gure tresna. Kaleak hartzera, antolatzera eta herrietan egingo diren kontzentrazio zaratatzuetan parte hartzera deitzen dugu jendartea. Nazkatuta gaude, martxan jarraituko dugu denak aske izan arte. ¡Gora borroka feminista!